Balorazio oso baikorra egiten dugu, balorazio baikorra egiten ibili gara azoka hasi zen momentutik, baina gaur azkenengo egunera helduta esan dezakegu jendearen edo kulturzaleen erantzuna oso ona izan dela, eta gainera badakigu hona etortzen den kulturzale kontzientea dela, badakigu oso ondo dakiela nora datorren, etortzen da kulturgileak ezagutzera, eta horren adibide da gunez gune izan ditugun aurkezpenetako betekadak, eta etortzen da gainera kulturgileen kulturlanak etxera eramatera. Eta salmenten aldetik ere azoka oso ona izan da aurtengo. Bai, online dendak jaitsiera nabarmena izan du aurten, hori aurreikustekoa zen, aurrez aurrekoari eman diogulako indarra eta benetan kulturzaleak hemen egon direlako eta salmentak hemen eman direlako. Hala ere, ikusiko dugu datorren urtean oraintxe balorazio egiten dugun online denda horrena eta datozen urteetan nola jokatuko dugun. Abenduaren 6an hasiko da eta igande horretan bertan amaituko da. Eta, ez dakit, goizio izango da akaso, baina gaurtik bertatik gonbidapena luzatuko dut kulturzale guztioi eta hedabide hori ere bai, ze bide lagun zaituztegu egitasmo honetan, datorren urtean ere parte hartzeko. Oso balorazio baikorra egiten dugu. Lehenengo egunean ikasle goiza berreskuratu genuen, urtebiko etenaldia eta gero, eskolek oso ondo erantzun zuten, eskola ume pila bat izan genuen hemen, erakustazoka beteta eta eguneetan eurentzat prestaturiko aurkezpenetan ere betekada izan genuen, eta gero abenduaren 9an ostiralez gazteei ere dei berezi egin genien, gazte estandan parte hartzeko, eta oso giro polita sortu zen hemen egun osoan zehar eta oso eskertuta daude izan duen harrerarekin. Hori horrela da, azoka hasi den momentutik guztiekin ez, ahalik eta gehienekin harremana izaten ahalegindu gara eta momentu oro jakin nahi izan dugu zer moduz doan azoka haientzat. Gu badakigu hona etortzen den kulturzalea ez dela bizitari soila, kulturzale kontzientea dela esango genuke, eta etortzen da kulturgileak ezagutzera eta beren lanak ezagutzera, baina baita ere etortzen da kulturgileen lana etxera eramatera, eta salmentak oso ondo joan dira aurten.